da. Alegia, Dan la Maison filmari dagokion prentsaurreko hori hasiera emango diogu. Hemen dugu François Ozon zuzendaria, Fabrice Lucchini antzezlea, Eric Almayer produzitzailea eta Juan Mayorga filma oinarritzen den liburuaren egilea. Lehenbiziko galdera, nire galdera zuzendariarentzat da, pentsatu alduzu inoiz Claudek azkenean Rafak hilko zituela edo hori proposamen bat besterik ezo alzan? Bai, dana zen posible. Hori da gehien atsegin nuena Juanen lanean. Halako gailu bat ezartzen du eta gero historia joan daiteke norabide askotan. Joan daiteke thriller baterantz, melodrama baterantz, suspenserantz, dena da posible. Divertigarria da, hasi ginala proiekzioak egiten, eta ikusleen artean batzuek irudikatzen zituen beste amaiera batzuk ere filmaren jokuan sartua zirelako, eta irudikatzen zuten baiez, Claudek esate baterako, hil lezakeela familia, Germenek emaztea hiltzen zuela, dena zen posible eta irudikagarria. Egunon? Hori galdera zuzendariarentzat da, François Ozon jaunarentzat. Egia esan, heziketaren edo hezkuntzaren historiazuk lan egin izan duzu hezkuntza munduan zure zinematografian. Zerk erakartzen zaitu benetan mundu horretan? Zer dauka mundu horrek, zuk film hau hain ongi egiteko? Nik ez nuen inoiz zer egin, zer hezkuntzaz, lehenbiziko aldia da. Baina interesatzen zaidana da irakaslearen eta ikaslearen arteko harremana, nire gurasoak irakasleak ziren bilak. Beti bizizan naiz giro horretan, eta lanean ikusten ziren nik gurasoekin bizizandako gauzak. Nik oraindik nire burua ikaslezat ikusten dut, beraz oso identifikatzen nintzen Clauderen personaiarekin, eta filma hau behar bada, irakasle batzuei gorazarre egiteko aukera izan daiteke. Romerena izara pentsatzen, bai, Eric Romer, nire irakasle izan zen, zinema irakaslea. Eta hark ere Fabricekin egin izan du lana, beraz lotura bat dago hori, zure irakasleari izan zen, ez da? Zorionak filmarengatik, oso gustatu zait, jakin nahi nuke, ia nahi zenuen adierazi irudimenak azken batean ez duela dinik. Protagonistak esaten du, kontatzen nahi zaizkiola funtsezko gauzak, eta gero gertatzen da seme horrek ikusten duela, inspirazioa ematen diona, izan ez zuen inspirazio hori. Erantzun ezazu, model, berak idatzi du. Galdera zuzendariarentzat zen, eta estimatzen diot Françoisari niri hitza ematea, eta aprobetxatuko dut estimatzeko beak nahi zuen ni hemen egotea, prentsaurreko honetan, ulertzen dut keinu hau, errespetuzko keinu moduan, sortzaile batengandik beste batenganako, ni hemen ez banengo inork ez ninduen faltan hartuko, eta eskertzen diot bere tema ni hemen egon nedin. Bai, hala da, lana mintzatzen da irudimenaz, beharrezko dela irudikatzea, zeren eta bizitza ez baita nahiko, mundua ez baita nahiko. Denok izan behar dugu Xerezadeko sultana bezala, eta beharrezkoa dugu norbaite kontatzea istorioak. Hau da, hori dago nire lanean, eta jakina baita Françoisaren film bikainean ere, gaur goizean ikusi dut, eta atxari eutsiz ikusi dut, film bikaina eruditu zait. Eta ez du berresten nik idatzi nuena, baizik eta
espiritua harrapatzen du, nik idatzitakoaren espiritua, eta gero leku aldatu egiten du. Itzulpen bat da, zentzu noble eta aberasenean. Eta lortzen du, eta hori miresgarria da, ikusle bakoitza sortzaile eta kritiko bihurtzen ditula. Etengabe ari da ikuslearen irudimenak kitzikatzen. Claudek ere nolabait Germainen irudimena pizten duen bezala, François Ozonek ere antzeko zerbait egiten du, lortzen du ikusle bakoitzak bere filma idatzi nahi izatea. Eta uste dut hori gauza bere bizikoa dela, magikoa. François Ozoni galdetu nahi nion, badago alako hezkuntza gidoi bat, hitz egiten duzu arte aztertetako osagaiez eta irakasteko espiritu hori lanean zegoen edo zuk erakutsi nahi zenion ikusleari. Ez, lanean zegoen. Egokipen lana izan da osagai batzuk entzea, zeren eta Juanen lana oso aberatsa baita, eta egokipen bat egiten duzunen jakin behar duzu gauza batzuk tradizionatzen, baina beste gauza batzuk harrapatzen, eta berriro erabiltzen. Nik hartu egin dut unkitzen ninduena, eta gainera erabili nezakeena nire lanera zuzendari gidoilaria naizen aldetik. Bai, idazleari, filma ikustean, timing perfektua dago, ezin hobea, zuzendariak kontatzen ari denaren eta mutilak egiten duren artean, nola ikuste duzuzuk oreka hori idatzizko testuaren eta ikusentzunezko Ozonen testuaren artekoa? Uste dut, Françoak gauza bere bizikoa bat egin duela, lortzen baitu, irudiak ikusten ari garen hori, ez dedila errepikakorra izan, ez ditzala hitzak errepikatu, baizik eta halako tensio aberasgarri batean sartu dedila. Irudiek eta literaturak bien arteko tensio sortzaile batean sartzen dira, hitzaren bidez, literaturaren bidez, eta horrek ekartzen du halako turbulentzia bat, halako zirimola bat, ekaitz bat ikuslearengan. Eta hori lortzen du irudi oso honen bitartez, erritmo zentzu bere biziko batez, eta lortzen du ere antzesle oso on batzuei esker, eta nik ere aprobetxatu nahi dut aukera, nire errespetua adierazteko, Fabrice Lucchini bezalako antzesle batenganako nire errespetua. Oso ongi egiten baitu personaiarena. Testu batek baditu gauzak bere autoreak ezagutzen ez dituenak. Eta egile batek aurkitzen dituenean personaia batengan ikusi ez zenituen gauzak, argiak, hor ostera mirari bat gertatu da. Eta Fabricek lortu egin du, film honetan. Irakasleak mutilari esaten dionean, ez da egiten dena, baizik eta lerroen artean dagoena. Hori izango litzateke mutilaren munduaren artean, zer dago zure historian lerro artean? Tonua nik uste, doinua, lerroen artean dagoena tonua da forma, ironia, hasierako erredakzioa idaz lana zari zara? Bai, hortaz zari zara. Bai, horrek galdera honek beste galdera bat dakar, lehenik eta behin oso unkituta nago. Nik Espainia gaizki ezagutzen nuen, baina unkituta nago, eztabaida honen aurrean, galderak oso interesgarriak, herri hau ere ari da Frantzia bezala denbora zailak pasatzen, eta iruditzen zait
herrialde oso bizitzaren zentzua bilatzen duena, eta filmak izaten ari den harrera erakusten du zein neurritan nolakoa den herrialde honen inmensitate metafisikoa, izugarrikeria guztietatik haratago doa. Eta uste dut handitasun handi bat dagoela. Lerroen artean hitz egiten dugunean, hori da antzezlearen lana, ez baititu hitzak antzesten baizik eta hitzak poetaren zauriak, zauri markak dira, eta aktoreak ez ditu bakarrik hitzak esan behar, baizik eta Jubek esaten zion zuen poetaren zauri marka berriro ezarri behar ditu. Hitzak ez dira hitzak, hitzak dira egoerak, koloreak, argiak. Halako lerrokatzeak dira, edo atxikipenak, sentimentuak, arima egoerak, artea, maila honetan, eta Frantzaz honen filmak lortzen badu, eta hori zaila da, nik ezin dut jakin, ni oso sartuta egon bai naiz, baina badago Michel Bouquet antzezle frantziarra, antzezle honenak esaten zuen gauza bat, denoi aplikatzen zaizkiguna, bikote harremanetan, Michel Bouquetek esaten zuen obra bat interesgarri eta funtsezkoa da, geure gauzaren bat erakusten badigu. Insomnia dut, Dostoievski irakurri dut gau gabean, nire hotel zaratatsuan, eta Dostoievskik esaten du esaldi sinestezin bat, esaten du, gizakia misterio bat da. Askatu behar da misterio hori, baina horretan boinarritzen badugu geure bizitza, ez dugu zertan esan beharrik izango denbora galdu dugula. Ni arduratuko naiz misterio honetaz, gizaki bat izan nahi dudalako, eta hori proposamen marxista edo liberaletatik haratago doa. Hori da benetako kontua, eta François Ozonen filma, espero dut banatzaile komertzial gehiagiz izatea hemen, ze beste korrika aterako dira nire diskurso honekin, ez da? Esango dute, film filosofikoa da. Ez da film filosofikoa, baizik eta ludikoa, baina 3 mailarekin. Plazer organiko berehalako maila bat, bigarrena hau gogoeta egin nahi dutenentzat, baina François Truffautek esaten zuen bezala, da film bat zeinaren ambizioa divertitzea baita. Molièrenen kasuan bezala, François Ozonek ere Molière baino haratago joango da, eta depresio bat harrapatuko du zinemaldi honen ondoren, eta behar bada bere buruaz beste egingo du, zuzendaritzari utzi, Espainiak eman diolako alako exigentzia maila, non bere amesgaizto gaiztoenak esango du, Dostoievski, Freud, Marx, ez. Nik film txiki bat besterik ez dut egin, eta txaiak esango dio, ez François, film handia egin duzu, egilea, lanaren egilea, gainean daukagu, eta nik ere esan nahi diot, ze arrokeria gutzi, ze apaltasun miresgarria, badakizue, Jean Cocteau esan zuela, frantziarrak, italiarrak, baina umore txarrekoak zirela. Jean Cocteau, eta nire esaldi kutxuna da, eta esan zuen, La Fontenen esaldi bat da, Espainiaz ari dala, Victor Hugo ere, zuen herria gurea bezala dagoenean, oso herrialde indartsua izan zarete, Ruy Blas aipatuko dut, ministro espainiarroiek ikustera bizitatzera doanean, eta irakurtzen duenean testu miresle hori, ez Victor Hugo esaten du, egin, zeren jakina, ministroak ari ziren, pasazkidazu beltzak, ni Brasilen erdiko emango dizut, oen bezala zan, bakarrik orain ez dago lain beste banatzeko, baina banatzen zuten zegoena. Eta Ruy Blasen personaia, Victor Hugo idatzia, esaten du, egin jaunok, azen olako txolo taldea, eta ministro integore esaten die, alaxe da zuek zarete zerbitzariak, ez zarete lotsatzen, eta erabakitzen duzu ordu ilun honetan,
ez daukazue beste interesik, bakarrik patrikak betetzea, losatu beharko zenukete, zuek etorri zarete lapurtzera, baita hilerrian ere, belneri izugarri hona iruditzen zait, egile Espainiar hau, oharrak hartzen nahi dena, delikatua izan da, apala eta talentua izan du, bere bizikoa, zuen herrialdea bezala. Oso harrituta nengoen, ikusita zein neurritan gure Frantziatik irteten garenean, eta hau ez da demagogia, bere bizikoa iruditzen zait, zuen gortesia, zuen talentua, eta orain gorazarregin nahi diot egile honi. Film honetaz oso termino honetan hitz egin duelako. Hori esan nahi zuen, Espainiar estatuan nagoenean, krisialdiunean, baina aurrera egingo duena. La Fontenek esaten zuen, hau da esaldia. Bueno, zaila izango da itzultzea. Sentitzen dut interpretea, baina La Fontenen beste esaldi bat. Zeinek itzuliko du hori guztia? Bai, lan handia ematen ez daizu, Bai, La Fonteneren fabula batek esaten du. Pertsonaia bat sinestea, pertsonaia bat zarela sinestea, hori asko gertatzen zaigu, frantziarrei. Askotan, uste dugu, pertsonaia garrantzitsua garrela, baina burges hutsak besterik ez gara, hor dago gaitza. Banitate gehiagizkoa daukagu frantziarrok. Banitate frantziar hori espezifikoa da frantziarrongan, baina Espainiarrak dira, arroak dira, eta alaxe ziren, 17. mendean, arroak dira, baina haien arrotasuna ez da hain arrokeria, badituzte motiboak izateko eta arro egoteko. Coca-Cola Light bat, beharrezkoa dut Coca-Cola Light bat. Norbaitek ebango dit Coca-Cola Light bat, mesedez, hemen norbaitek jarrai dezagun galderekin. Egilearentzat, zuzendariarentzat. Mexikotik natorni guk ere arazoak ditugu, handiak, eta zoritxarrez denbora behar da zinema europarra iristeko, segurasko hau iritsiko da urte bete barru. Oso ongi dago, ze hasten da jolas oso polit batekin, eta gero thriller bihurtzen da. Eta jakinen nuke irakur liteke, ez dakit mexikarra naizelako edo, oso kezkatsua, irakur liteke Claude benetan impostore bat izatea, eta benetan ez zer gertatu ez izana, eta irakaslea jolas horretan erori, eta azkenean ura erabat engainatu izana. Egia da edo ez? Bueno, niretzat, bakoitzak bere filma egin behar du, oso interesgarria iruditzen zaiz, zure ikuspuntua. Mexikarra zaren aldetik, aparta, konturatzen zara? Bueno, ni saiatu naiz gailu hori ezartzen eta gero bakoitzak ikusi nahi duena. Hori da filmaren ideia eta hori da gehien gustatu zaidana. Ez hainbeste gertakariak, baina bai historia kontatzeko modua, hori izan gehien gustatzen zitzaidana, eta batez ere nola bi pertsonaiak, irakaslea eta ikaslea, elkarren premia duten, bizirik irauteko, ez daudelako realitatera egokituta, orduan fikzioa behar dute, horregatik erabaki nuen horrela bukatzea, filma, bikote horrekin, historia kontatzen jarraituko dutenak. Gero esango diazu, ja ados zauden, baina hori izan ambizio handia, gorena, ze gaiztakeriari gabe, zinema ikuskizuna, ez Amerikarra. Ez Amerikarrak askotan zapaldu egiten zaitu, halako gailu zapaltzaile baten azpian. Eta zinema hori, nire lanean, Frantzian, dakar, nik egin nahi dudana da aktoreari osagaiak eman, aktore senti dedin, eta ez konsumitzaile pasibo, ezik eta ikuslea ere kontakizun horren antzezle bihurtzen da, eta duintasun handia du. Hori da nire handinaia, nire ikuskizunarekin Frantzian, zeinen bakoitzak
bere irudiak eduki behar ditu. Zenik La Fontaine irakurtzen dutenean, ikusle bakoitzak bere irudiak ditu. Estatu Batuetan kanar esaten baduzu, ahatea, Amerikar guztiek irudi berbera dute, baina Europatik eratzen den hortan, kanar esaten badute, La Fontaineren poema batean, gutako bakoitzak izango du irudi bat, ikusiko ditugu ahate desberdinak. Eta Europa honen singulartasunari eutsi bat dugu, arteak garaituko du. Gutako bakoitzak esaten duenean ahatea, denok aldamenekoaren bestelakoak izan gaitezen. Zergatik ez zara politikara dedikatzen? Bueno, harrituta gaitu naiz. Irudimena bilatzen duen irakasle bat, eduki literarioa bilatzen duena, zer eta zineman palomita jaten hori azalda kontrazentzu bat, ez? Bai, hori ironia da, bai. Nik ez nuken sekula jango palomita, beha gorroto ditu, baina aktorea da eta zuzendariak esaten diona egiten du. Osonek egin nahi izan du halako transgresio bat. Mexikoko Andrea baldin badoa, laster arte, Mexiko. Kantatzen ari da La Bella de Cádiz. C'est génial, hein? Ça marche vachement bien ce truc-là. Hein? Aparta, oso ondo funtzionatzen du gailutxo honek, Zenbat denbora gehatzen zaigu? Lehenengo eta behin zorionak filmagatik, oso film bikaina da. Jakin nuke funtsean, ze leku okupatzen duen arteak zure film honetan. Eta filma zer ikusi handia du bizitzarekin, ze sumatzen du diskurso bat oso ironikoa, ez bakarrik artearekiko, baizik eta artearen diskursoarekiko, diskurso kritikoarekiko. Niri lanean gustatzen zitzaidana zen aurrez aurre jartzea arte klasikoa, Gerren, bere literaturarekin, eta egungo artea, garaikidea, Janekaren emazteak defendatzen duena. Iruditzen zaidan modu oso ludikoa horretaz hitz egiteko, eta Germanen alderdi konserbatzaile hori, emaztearekin adeitzu izan nahi duena, baina azkenean destaina sentitzen duena, egiten duenarekiko. Baina azkenean filma bukatu nahi izan nuen, Germain instalazio baten aurrean dagoenean, arteko garaikideko instalazio baten aurrean, badirudi adiskidetu egiten dela berriro horrekin, ez dakit, nola ikuste duzu? Filmean, dudarik gabe, eta baita antzez lanean ere, halako gatazka bat dago, artearen ikuspegiei ingurukoa, baina ikusle bakoitzak askatu behar du. Eta ikusle bakoitzak elkarrizketa hori animatuta galdetu behar duenari bere buruari zenolako arte lan ikusten ari den. Nik uste dut bi ikuspegi daudela arteari dagokionez, personaiengan, Janen personaiengan, eta Germanenean. Nola edo ala, uste dut, Fabricerentzat, Germanek daukala halako ikuspen tragiko bat artearena. Artelan bakoitzean mundua jokatzen da. Beak Flaubert aipatzen duenean, egiten du halako katedral batean sartuko baliz bezala. Artea munduaren gainetik dago eta mundua salbatzen du. Baina, nola edo ala, Janek, ordea, dauka halako ikuspegi ludikoa, postmodernoa artearena. Artetik ibiltzen zara, jolasteko balio du, eta horrela. Eta konfrontazio horrek eragin dezake ikuslearen gogoeta bat,
filmaren izaeraz, zeren eta bikiek bezala, uste duten bezala, Janek erakusten duen artea gaixoentzako artea dela, ikusle batzuei irudiko zaie behar bada gaixoentzako filma dela degeneratua, desbideratu egiten dena kontakizun handi klasikotik, baina hala ere funtsezko iruditzen zait gudau horrek balio duela. Fabrizek eskatzen zuen horretarako, eta berak irudi berebiziko bat ekarri digu, hitz egin duenean esperientzia desberdinez zenolako kana hitzaren inguruan. François Ozonen filmak nola edo ala, ikusleari itzuli egiten dio bere subirautza, eta hori benetan aparta da, bikaina. Zinea ikuslea konsumitzaile hartzen duen zinema horren aurrean, halako ansiedade batzuk eta sortu eta asebete, film honetako ikuslea gosetuta ateratzen da. Eta filmak zeharkatuta ateratzen da. Eta filma osatzen, halako molduz non azkenean, ez dakagu bakarrik Dan la Maison François Ozonena, baizik eta ikusle bakoitzaren etxea, edo Dan la Maison, alde hortatik zinema handia da. Eta horrek ere zer ikusia du eskolarekin. Bi esparru handiak dira, gatazka eta topaketa bi espazio handiak, alegia, etxea eta eskola. Eskolaz pentsatzen dudanean, beti dut gogoan, Walter Benjaminen esaldi bat, lerro artean ere agertzen dena filmean, Walter Benjaminek esaten zuen, eskolak ez dukela izan behar belaunaldi bat, beste bat benderatzen duen leku bat, baizik eta bi belaunaldien arteko topaketa lekua, eta hori oso ongi gertatzen da filmean, badago topaketa hori bi belaunaldien artean, gurasoen eta seme-alaben arteko filma da, harremanaren inguruko filma da, oinordetzarik ez duten gazteen inguruan egindako filma da, jende batek nekatuta dauka soa eta beste batzu justu kontrakoa, eta hori konpontzeko lekua da eskola. Eta eskola bihurtzen da erresistentzia leku, erresistentzia espazio edo gune, eta alde horretatik nik uste filmak ematen dizkigula une oso ederrak, eta inondik ere azkeneko unea bere bizikoa da nik uste. Eskerrik asko. Jakin nahi nuen, historia bukatzekaren inguruan, ea asoziaziorik dagoen Dr. Caligariren gabinetearen filmearekin ia harremanik dagoen, ia kontzientea zen edo inkontzientea, edo ez ote dagoen alako harremanik. Ez dut ikusi filma. Sentitzen du filma ez dut inoiz ikusi. Zer gertatzen da film horrekin? Bueno, ikono bat da, alemaniar espesionismoarena, eta bukatzen da, bai hori badakit. Eta personaia erotu egiten da alako erotxe batean, eta zalantzen zaude, ea gertatu den guztia, ea persona horren gogoan gertatu den edo ez. Nik hori ikusten nuen film honen amaieran, horregatik elkartzen ditut biak. Pourquoi pas? Tout est possible. Zergatik ez, dena da posiblea, bai? Niretzat dena da egia eta dena gertatu da, baina gero norberak nahi duen moduan interpreta dezala. Amaieran nahiko zabala da nork bere modura interpreta dezan. Nor da hemen burua? Nork erabakitzen du noiz... zuzara nagusia. Ugazaba, bai, ni naiz. Aurrera jarrituko dugu, bai. Zorionak talde osoari, eskerrik asko, artelan hauek ikusten uzteagatik, plano desberdinengatik,
eta haietan sartzen usteagatik parte hartzeko. Eta galdera, bi antzesle gizonezkoen eta... Hemen bat bakarrik ez dago. Antzesle bakarra dago. Orduan, hutsune existentzial hori lagun egiten diguna bizitzan, gu kontziente izan edo ez, antzesle lanean, personaia eraikitzeko orduan, atzera elikadura dago, sinbiosi horretan, zuen artekoan, zuen bizitzak zentzua daukan bestearengan proiektatzen duzuen neurrian eta elkarri so egiten dira zuen neurrian. Orduan, jagmenen hutsune existentziala. Izu, baina hau bere bizikoa da, baina zer da, hau galdera. Ni ekoizlea banintz izututan nengoke, ze halako altuera batean gaude, halako garaieretan. Orduan, ekoizlea gongo da, jainkoan, nork erosiko du hutsune existentziala aipatzen duen film bat, eta segituan erantzungo dizut. Eta, eskerrik. Aurrera. Nere esperientzia dakarkit gogora, bizitzaren garapen uneko une bati dagokion gauza bat bezala. Sistema gutxi uzten digu borrokatzeko, improvisatzeko, errespetatzeko, eskola parte hartzailei batez pentsatzeko, eta bar. Orduan, zure hutsune existentziala pertsonaiaren aldetik, zaren aldetik ulertzen dut. Nola eraiki duzu zuen hutsunetatik, ze gaztetxoak ez dauka errealitate atsegin bat, bere eguneroko bizitzan, nola konpondu duzue elkarrekintza hori pertsonaia eraikitzeko orduan? Erantzungo dizut, zure galderaren sintesia behar bada da, zu irakaslea sentitu duzula eta esperimentatu duzula, zailtasunak daudela homogeneizatze honetan, aipatzen duzu nire hutsunea. Antzesle batek lan egiten du bizitzen duenarekin, Jubek dioen bezala, bakarrik garen gizunaren antzesleak, beraz, Germainen hutsunea, nik ezagutzen dut, ez du sortu behar izan, nik ere halako hutsunea izan dut, non 30 urteko psikoanalisia euki behar izan dut, eta udilenek ez tegon luken bezala hobexe agonoa, baina esan nahi duena da hutsune hori, antzesle batek egin dezaken gauza bakarra, da txandakatu, eskaini, ez eskaini, hutsunearen eta betetasunaren artean txandakatu. Niri asko gustatzen zaizkit pertsonaia hauek halako funts defensibo bat, depresibo bat dutenak. Ze hartara behar bada antzestu dezaketu hobeto, ze zailtasun dauden existentzian. Deprimigarria da, baina ludikoa ere bada, zeren bestela ez da bakarrik film psikoanalitiko bat egitea. Orduan ekoizlea bere buruaz beste egingo du, baina ez. Erabili dut neure desesperantza, pixka bat gehiagituz, erabili dut neure hutsunea, Dostoievskik dioen bezala, gizakia misterio bada. Badago esaldi bat Zelinerena esaten duena, harima bakarrik sentitzen da berotuta bere misterioak berotuta. Dana da misterioa, baina antzesle batek erabiltzen du bere materialen existentziala, eta kasu honetan zergatik nago hemen, ez dute zer ulertzen, eta deserrotze hori, metafisiko hori, batzutan erabili behar izaten duzu. Baina uste dut, ez zait oso zaila egin hori erabiltzea. Nik esango nukeen bakantza hori, hutsune hori, azken galdera. Ugazabak esan da.
hasteko oharpen txiki bat, ez dedila ekoizlea izutu, ez da hain hermetikoa, irudi lezakeen bezala elkarrizketa honetan. Beste gauza bat, da jakin nahi nuen, galdetu nion zuzendariari, ea jatorrizko lanean, antzez lanean, dagoen ironia eta umore maila hori, zuk ezarri dizkiozunak film honi, nik uste desakralizatzeko aztertzen dituzun gai hain sakon horiek. Eta bestetik, hitz egin duzu beste aldetik maisuez, eta irakasle ez, eta galdeturen izun, ze eragin izan dituzun, ze niri askotan irutzen zaidan ikusten ari nintzela Hitchcock, Chabrol, Woody Allen, jiraka irudioetan. Lehenbiziko galdera zen, bai, ea ironia eta humorea ea hainbeste dagoen antzez lan jatorrizkoan. Edo ia nire perversioak sartu dituena ez, nire perversio ohikoa sartu dut Juanengan. Beraz, besterik gabe, egokitu nahi izan dut, ze lana aurkitu nuenean, gustatu zitzaidan batez ere alderdi ludiko ironiko hori. Erraz egiteko oso garrantzitsua diren gauzak, arazo existentzialak, arteari dagozkionak, bikoteari, irakaskuntzari, baina hori guztia modu ludiko batean eta zentratuta plazerean. Hori erakutsi nahi nuen. Sorkuntza prozesu hori, ikuslea sartzedin prozesu horretan, lortzea ikusleak ongi pasa dezala, baina konturatu dela ere ze arrisku dagoen manipulazioan, norbait sortzailea denean eta materia biziekin diarduenean. Ez, uste dut dik aurkitu ditu dela osagai hoiek guztiak denak lanean zeuden, antzez lanean zeuden. Ez ditut asmatu, eta hori atsegina da egileak egokitzen ditugunean. Atsegina da aurkitzea zeure zerbait. Fassbinder egokitu nuenean, ikusi nun, Fassbinderen testuetan zeudela nik neure baitan neuzkan gauzak ere, eta Juane lanari esker garatu ahal izan dut, nire lanean bazegoen zerbait, eta orain argitaratea dena, eta batez ere, zeren eta nire testua ez denez, bat distantzia gehiago nuen, eta bigarren partea, orain itzultzaileari naiz, da, ia zein izan diren zure irakasleak. Bai, beha Woody Allen ikusi du, eta Hitchcock, zein ziren zure irakasleak ziren? Lanak entzen nahi nazaio interpretari, baina zein dio. Zinemagile asko oso garrantzitsuak izan dira niretzat. Film honetan, filma bukatzean, jendea Hitchcockengan pensatzen du. Eta leiho indiskretoan. Juanen testua oso ongi egokitzen da, baita suspense ideiari jarraiki. Gai hori izugarri garatu zuena bere lanean. Eta egia da ere, pentsatu dugula Woody Allenengan, bikoteari dagokionez, Fabrice eta Christine Scott Marsen arteko bikoteari dagokionez, Woody Allen eta Diane Keaton nituen 80 eta 90 filmetakoak, intelektualak, bai, hori, ez dakit zuk ere horiekan pensatu zenuen, Germain eta ez, bueno, guk bai, Fabriceekin eta Christineekin pensatu nuen hortaz, eta ni nahi nuen erritmo berbera egotea, imitatzea plazer hori, bikotean artean hitz egitea, beraiei buruz, eta aldi berean oso itxu sentitzea, ze hor libidorik ez dago, Germanen bizitzan, hortaz ez dugu hitz egin, baina hori beste baterako, izango da beste film baterako, Germanen eta Jeanneren bizitza sexuala, badakizu, Juan, jarraipena idatzi behar duzu, eskerrik asko zuen harreragatik.